Negarra dantza bihurtu didazu jauna, dolu jantzia, festa jantzi, aleluia. Aitaren, eta Semearen, eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Senideok gaur, 80 urte pasa dira, Harritokietako Andre Mari, Ama Birjina, koroatua izan zala, hemen Zumaian. Maria, Jainkoaren semearen ama da, aitaren alaba kutuna eta Espiritu Santuaren tenplua. Hain grazia harrigarri honi esker, zeru eta lurreko sorkari guztien erregina izan da, Maria. Gure amaren babespean jarrita gaudelarik, hasi dezagun Eukaristia. Jesus jauna, hilen arteko lehen semea, erruki jauna. Jesus jauna, pekatuaren eta heriotzaren garailea, Kristo erruki. Jesus jauna, gure piztuera eta bizia, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizira. Egin dezagun otoitz. Jesukristo zure seme eta gure jainkoaren piztueraz, mundua pozez betezen duen jainkoa, egizu, haren ama Maria Birjinaren otoitzari esker, iritsi dezagula betiko biziaren zoriona. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsis liburutik. Nik, Joanek, zeru berri bat eta lur berri bat ikusi nituen. Lehenengo zerua eta lehenengo lurra joan bai ziren. Eta itsasorik ere ez zegoen. Hiri santua ikusi nuen, Jerusalem berria, bere senargaiarentzat apaindutako andregaia bezala, zerutik jainkoagandik jaisten. Eta oihu handi bat entzun nuen aurkitik. Hona hemen, jangoikoaren etxola, gizonen artean. Haien artean biziko da, haiek izango ditu bere herri, eta jangoikoa haiekin izango da haien jainko. Begietako malkoak txokatuko dizkie. Ez da izango gehiago, ez heriotzarik, ez negarrik, ez garrasirik. Ez atzekaberik, lehengoak joan bai dira. Aulkian zegoenak esan zuen. Orain, gauza guztiak berri egingo ditu. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Zugandu gure herriak bere edertasuna. Zugandu gure herriak bere edertasuna. Jaunak bedeinkatu zaitu gure alaba. Lurreko emakume guztiak baino oparoago. Bedenkatua ere, bedenkatua jauna, zeru lurrak egiten dituena. Zugandu gure herriak bere edertasuna. Gaur ospatzu egin baitu zure izena, eta zure aipamenez da behin ere gizakien ahotik eroriko. Jaunaren egitea altzu, hontaz beti dira oroitu. Zugandu gure herriak bere edertasuna. Aleluia, aleluia, aleluia. Zorionekoa zu, Maria Birjina, sinestu duzulako, beteko bai du jaunak, esan dizuna. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin.
eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aitza zuri, Jauna. Aldi hartan, Maria jaiki eta bizi-bizi mendialdera joan zen, Judeako herri batera. Eta Zakariasenean sartu, eta Isabeli agur egin zion. Isabelek Mariaren agurra entzun zuen orduko, jauzi egin zion aurra sabelean. Isabel Espiritu Santuaz bete zen, eta honela esan zuen oihu handiz. Bedeinkatua zu emakumeen artean, eta bedeinkatua zure sabeleko fruitua. Nundik nere jaunaren ama nigana etortzea? Zure agurra nere belarrietara iritsi orduko, jauzi egin dit aurrak, pozez sabelean. Zorionekoa zu sinistu duzulako, beteko baitu jaunak esan dizuna. Orduan Mariak esan zuen, haundiesten du nere animak jaunak, pozaren pozez daukat nere barruna. Jaunak esana, zerrak zuri, jauna. Gaur, Harritokietako Andramariren oroatzea ospatzen dugu. 1930 urtean egin zen duela, 80 urte. Gure Zumaiako herriko pertsona helduenak batzuk gogoratuko dira. Gertaera hontaz, Maria, Harritokietako Maria, oroatua izan zenekoa. Maria sortua izan den gauza guztien erregina, oroatua. Hau, fijatzen bagea, Errosario Santuko misterio bat da, gertaera bat da. Aintzazko misterioen, 5. gertaera. Zesan nahi du honek? Zatik izan zen koroatua Harritokietako Ama Birjina? Zesan nahi du Ama Birjina koroatzea? Zer da gaur ospatzen deun urte hurren hau bere zentzua? Gaur ez deu bakarrik gogoratzen gertatu zan zeo zer, baizik eta misterio sakonago baten aurren gaude. Gaurko egunean kontemplatzen deguna helmuga da, gure helmuga. Eta helmuga hau da, koroatze bat. Juan Pablo Bigarren Aita Santuak Errosarioari buruz idatzi zuen gutun apostoliko batean, hitz egiten du 5. misterioni buruz. Maria gauza guztien erregina bezala koroatua, eta ondela esaten du Aita Santuak. Maria aingeruen eta santuen erregina bezala agertzen zaigu misterio hontan, distiratsu, Elizak amaieran biziko duen aurrerapen edo gaior moduan. Maria Elizaren irudia da, eta gaur Mariagan kontemplatzen duguna Elizak, gizon emakume guztiek, betiko bizian izango dutena. Hori da kontemplatzen duguna gaur, guri espero zaiguna, helmuga da gaur agertzen zaiguna, koroatze bat. Gaur kontemplatu behar duguna betiko bizia da, gure helmuga. Jangoikoak bizira ekarri gaitu eta leku konkretu batea heltzeko, helmuga konkretu batea joateko, eta helmuga hori betiko bizia da. Gure eguneroko bizitzan, iten ditugun gauzen aurrean, gure erabakien aurrean, galdera bat egin beharko genioke beti geure buruari. Gauza honek, nei zerurako bidean jartzen nau? Edo ez, edo aldendu iten nau zerurako bidean.
helmuga honekin bateragarriak ez diren gauzak, hasi beharko ginateke pixkat sospetsaz ikusten, begiratzen. Mariari koroi bat jartzen zaio, eta koroia da guk eunen batean jasoko duguna. Kristok, gogoratzen badugu, baita koroia bat jaso zuen gurutzean, baina koroi arraro bat, arantzazkoa. Mundu honek koroi asko eskaintzen ditu, desberdinak. Baina koroi horiek eskaintzen duten aintza edo ospea faltsuak dira, ez dute zertarako balio. Mundu hontako aintza edo koroiak amaitu iten dira heriotzarekin seguro, baina askoz lehenago. Boteretsu bat, minutu baten, ahaztua izaten da. Edo pertsona famatu bat, egun baten, betirako, bizitza osorako humilatua, pentsa dezagun ze gertatzen den Twitterren, sare sozialetan, nola pertsona batzuk, minutu batzutan, betirako humilatuak izaten dian. Zenbat balio edo mundu hontako aintzak eta ospeak. Mundu honek ematen duen aintzak zapore bat dauke, eta zapore konkretu bat, momentu batekoa, une batekoa. Jende askok uste du, askok pentsatu izan dugu, momenturen batean, mundu hontako arrakastek edo besteen estimak garrantzia dutela, baino egia beste bat da. Bizitzan lortzen ditugun ohoreak, arrakastak, ospeak, ez dira ezer. Ez duze zertarako balio. Ziztu batean desagertuko dira, segundu batean, momentu batean. Ez dute ezer balio, hangoikoak eskaini nahi digun aintzaren aurrean, beste koroi horren aurrean. San Paulok honela dio gutun batean. Bizitza hontan lasterketan gaude. Eta lasterketan gaude ez ximelduko den koroi bat lortzeko, baizik eta inoiz ximelduko ez den koroia irabazteko. Inork inoiz kenduko ez digun sari bat dago hemen bizitza hontan. Gaurko egunean hau da kontemplatzen duguna. Mariaren koroatzearen misterioen aurrean hau da kontemplatzen duguna. Gure bizitzaren amaiera. Jaunak momentu hortan ximelduko ez den koroi bat emango digunean. Eta gaurko eguna galdera batekin bizik beharko genuke gaurko misterio hau. Zein da nire bizitzaren norabidea? Ni zeren bila nabil nire bizitzan? Ni gauzak zertarako egiten ditut? Zein da nire gauzen, nire bizitzako helmuga? Nora nijoa? Zeruaren arabera pentsatzen hasten zarenean, erabakiak betiko bizitzaren arabera hartzen hasten zeanean, askatasun zoragarria dastatzen hasten zea, inoiz baino gehiago. Bizitza hontan argi izan bardeu, beti egiten ditugun gauza guztietan noragoaz, gure helmuga zein dan. Eta egiten ditugun gauza guztien aurrean, galdetu beharko genioke geure buruari, honek zerura eramaten nau edo ez? Honek benetako aintzara eramaten nau edo mundu hontako aintzara, faltsua eta gezurretazkoa dan aintzara, nora eramaten nau? Batzutan, gure bizitzan edo askotan, oinarrizko gauza bat hazten dugu. Danok, hazten dugu gu benetan nor garen.
gure duintasuna, gutako bakoitzaren duintasuna, ikaragarria da, ikaragarri handia. Hau azten dugu guk askotan. Gu Maria bezala, haintzazo koroi bat jasotzea deituak gaudela, eunen batean, berdin. Maria gandik ikasi bar dugu gaurko egun hontan, duintasun honen arabera arrazoitzen. Mariak bere bizitza osoan zehar, erregina bat bezala arrazoitzen du. Ez mundu hontako erregina bezala, baizik eta benetako erregina bat bezala arrazoitzen du eta pentsatzen du bere bizitza osoan zehar. Ze esan nahi du honek? Ze esan nahi du erregina baten moduan arrazoitzea. Maria bezala gauzak pentsatzea eta arrazoitzea. Mariak erregine bat bezala arrazoitzen du, hipotesi bat onartzen duenean. Eta hipotesi hori Nazareteko bere gelan onartu zuen. Hau da, Jainkoaren ama izan barzala. Hipotesi hau, gutako bakoitzak ere, badago hipotesi bat, gutako bakoitzak ere, sinestea eta onartzea deituak gaudena. Eta hauxe da, Jangoiko gurekin zeo zera hondia nahi dola. Zeo zera hondia, baina benetan, Tristuran edo pekatuan dagoen gizon batek, emakume batek, beste hipotesi hau onartzen du, beste bat. Ez du hori onartzen, baizik eta beste hau onartzen du. Nere bizitzak ez dauka erremedioik. Dauka erremedioik, eta nere bizitzan ja ezin da edertasunik egon. Resignautan hau, ez dauka erremedioik nere bizitzak ja. Ez da egia hau, ez da egia. Eta gaurko egunean, Mariak, bere esenpluak, bere adibide ederrak, beste hipotesi bat onartzea ematen gaitu. Edozein egoera dala eta, Edozein egoera, edozein momentutan, Jangoikoak nerekin zeo zer handia inaidola sinistea, Mariak inzon bezala. Mariak koroaren bidea erakusten digu. Gutako bakoitzak, Elizak, egunen batean jasoko deguna. Eta hau Mariak bizitza osoan zehar ingo du. Nazareten, Isabeli bisitatu zionean, Gurutzepean, baita ere. Adorea izan behar da, Hemena izan behar da, Mariak bezala hontan sinisteko. Gutako bakoitzak, historia aldatuko duen helmuga batera gaudela deituak. Eska ezaiegun Jangoikoari Mariaren, arretekitako Andre Mariaren bitartekotzaz, bidera gaitezela beti eta egunero, helmuga onerantz. Ondela izan bedi. Begira diezaiogun Kristo gure jaun errukitsuari, eta eska diezaiogun harritokietako Andre Mari bitarteko dugula, lagun diezagula gure beharretan. Jangoikoaren Eliza Santuen alde, zaindu eta gorde dezala. Eska dezaiogun jaunari. Entzun, arren, jauna. Edozein beharretan ez du eta larri bizi direnen alde. Jainkoak guztiek lagun diezaiela. Eska dezaiogun jaunari. Entzun, arren, jauna. Andre Mariaren babespean gaudenon guztion alde. Gu guztiok jaunak opari atsegingarri egin gaitzala beretzat. Eska dezaiogun jaunari. Entzun, arren, jauna. Bizteko itxaropenean lokartu diren guztiak bere aurpegiaren argitan arditzan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun, arren, jauna. Gure ieslekuta indar zaitugun Jangoikoa, entzun zure Elizaren eskariak, eta emaiguzu
zure bihotzonez fedez eskatu dizuguna, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau. Lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau. Mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Onartu aita guztiz santua, Maria Virginia doatxoaren oroitzapena ospatzean, pozez beterik egiten dizugun oparia palau, eta egizu, Kristoren sakrifizioarekin bat egin dugunok, izan dezagula orainaldirako kontsolamendu eta betiko salbamen. Errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin Eta zure espiritu arekin gora bihotzak aurraka dauzkagu eskerrak jangoiko gure jaunari. egoki da eta zuzen Egoki da baita zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna. Aita guztit santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, eta zu behar bezala bedeinkatu eta gorestea, Maria Virginia ospatzen dugun egun hontan. Berak zure hitza, bihotz garbiz hartu zuen, eta Virginia sabelean sortu, eta Elizaren hasiera prestatu, sortzailea mundura ekarriz. Berak gurutze ondoan, jainkozko maitasunaren testamendua harturik, Kristoren heriotzaz bizi berrira sortutako guztiak, bere seme alabatzat hartu zituen. Berak bat egin zuen, bere otoitza ikasleenarekin, apostoluak zuk agindutako espirituaren zai zeudela, eta horrela, Eliza otoizlariaren eredu bihurtu zen. Zeruetara jasoa izan ondoren, erromes doan Elizari ama maitasunez laguntzen dio, eta Elizaren pausuak gidatzen ditu, jaunaren eguna handia etorri bitartean. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin batean, goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zerestirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek,
zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol, egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta saldamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Tapalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izangoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin eta Jose Ignacio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izangoan jauna, mundu honetatik zeuregana eraman dituzun, Luis Zubia Zaldua familiako zendiak, Josu eta Josu, Rosamari eta Keperin, zure zerbitzariak. Eriotzean zure semearekin bat egin dutenez gero, pizturan ere berarekin bat izan daitezela. Era berean izangoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria Doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa eta alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Jainkoak Espiritu Santuaren bidez, bere seme-alaba egin gaitu. Horregatik, konfiantzaz, esan dezagun, berak irakatsitako otoitza. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, pekatua eta eriotza garaitu dituzuna. Piztu zinenean, apostoluen artean agertu eta pakea gurra egin zenien.
Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emai guzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nere etxean sartzeko, baino esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza. Kristoren. Poztu zaitez, ama Birjina, piztu bai da Kristo hilobitik. Aleluia. Kristoren gorputza. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala, aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago. Baina une hontan, sakramentu eran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz hartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadia sekula zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Pasko sakramentua zaserik eskatzen dizugu jauna. Zure semearen amaren oroipena ospatzen dugunok,
Ager dezagula geure izate hilkor hontan, Jesusen biziera, errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. Zorionak danoi, gaurko egun eder hontan, modu desberdinean, ospatu behar izan dugu oraingo hontan, urte hontan, baina agian aukera eder bada modu desberdinau bizitzeko, gure barnetik bizitzan, Mariaren oroatzearen misterioa hausnartu eta bizitzeko, grazia bide eskatzeko. Bihar arte. Jauna zuekin. Bedeinka zaitzatela, jaungoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zabal ezazue jaun berpiztuaren poza, zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jainkoari. Agur Maria, graziaz betea jauna dago zurekin. Bedeinkatua zerazu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko fruitua Jesu. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarien alde, orain da gure heriotzeko orduan. Amen.
Dios